Ekitaldi xume, baina esanguratsu honetan, elkartu gara bizitza lana eta batez ere hezkuntza komunitatea gisa garena ospatzeko. Nos celebramos como comunidad educativa. Eta hori gure ikastetxeko sarrera berria inauguratuz egiten dugu. Hemendik aurrera egunero ongitorria ematen diguna. Egitasmo hau posible izan da beraiei esker. Zik gelako, zeregin ikaskuntzako gelako ikaslei esker. Beraien ahalegina, dedikazioa eta zui konpromisoi esker. Eskerrik asko. Sois maravillosos. Bai. David, euren arotzeria irakaslearen lidergoa eta gidaritzapean, Asier hezitzaile lanetan eta Zigelako beste irakasle laguntzarekin aldaketa sakona eta esanguratsu egin duzue. Itxura fisikotik, estruktura fisikotik haratago doana. Sarrera berria ez da hobekuntza estiloa soilik, ez da soilik itxura. Gure asmoan eta gure izaeran ikastetxaren guztiona izan nahi dugunaren adierazpena baizik. Diseinu eta estruktura honen bidez, ikastetxearen balioak islatzen dituzue. Adeitasuna, gertutasuna, elkartzea eta naturarekin lotura. Espazioek esaten dute, gure espazioek eraikitzen ditugunean, gure izakeran, gure izateko moduan eragina dutela. En qué somos y cómo nos comportamos. Eta zuek sarrera honen bidez, guregan egiten duzue lana. Guk zoriontsuago sartzen gara, guk adeitasunez sartzen gara eskolan, guk atxikimendua sustatzeko grinarekin sartzen gara eskola, eta hori zuei esker egiten dugu. Eskerrik asko zuen lana eta lanaren bidez gogoratzagatik denok dugula zer eskaini. Eta elkarrekin lan egiten dugunean errespetuz eta zaintzaz edertasuna eta zentzua lortzen dugu.